Martxoan 17an Hego Euskal Herrian greba orokorra deitu dabe sindikatu, gutxieneko soldata propioa eta lan baldintza duinak eskatzeko. 1.500 euroko gutxiengo soldata lortzeko, soldata guztik hobetzeko, sortzen duen aberastasune justuena banatzeko eta soldatak amentxe erabakitzeko. Aldanik lokal guztik, dendak eta negozio guztik itxitxeoti eta jentik kalea urtetik. Eta mentalizati ez da, borroka egun bat ez dela bakarrik hori egun hoi. Urte guztiko borroki dela, hor dela astelenero batzen gazen, Alamedan batzen gazen zarrak esango, baina ez dela bakarrik zarrentzat, danontza dela. Etorkizunua behide dela, lortzen dizen, lortuko dizen, espero gauzaka gaur egun gaztik dizenak disfrutateko izango dela, eta kontutan ekutxeko hori danona dela. Hor hasi ginen, gitxi bagora bera, otsailean 12an, eta talde gitxan banatu ginen, bata propaganda taldi eta besti sozializazioi taldi. Sozializazioi taldi gagu, eta gure biharra izan da, dendetan, enpresetan, kirole lokaletan, bankutan, horreixa banatzi, jenti jakitzeko grebi zehatxitan, eta hoxe informazioa eruti. Eta gero, bertan egunin erabakitzen da benak huelgi nahi da belaen, biharren bueltan, erongo txau horri bat, ipintxeko zelanik hori lokalo itxitxe dela. Harrera handixe eta ona. Eta hoxe, pasan urtetako grebipe, lagundurau, aurten guai, mentalizata eoti, jenti, eta ondo hartu gatxue. Ez dugu euki inzidentzia bat ipez txarri, alderantziz, danak onartu eta ondo, eta ia danon hartin, eta olako komentaixo positibukin oso ondo, bai. Nitzako garrantzi handixe eta ona. Nitzako antolatuen berdizolako gauzak nahi bada zehozen lortu. Ze bestelanik, beti ongora, Bai, beti izan gaz ez da, herri referente bat, eta ez duzko emoten bilurrik. Dinotein berde, nire berde, eta etxen da nire ez da etxen zorak esakatzi, zino gauza palpablik. Eguneroko gauzak eskatzen diz. Nik konfixantzen daka baietz. Neuko, bai. Nik pentsatzen dut, jungazen nire esku horrixak erutea, jentik anoindo hartura erabakixe, ni pentsatzen dut bertan egunin zitu izango erala. Berrixe itxitxeko ziko guena. Konfixantza guztiaz. Hombre, bat ematen gara usabandu erori, baina generala nitzako lortuko da. Beste ekintza bat modure, ekintza importanti, urtin behin etxen dana, Alamedaku konpara eskioa bestide astin-asteku. Ez dakarrela importantzik itxi haua, baina dinot, astin-astin batu ero urtin behin beran desberdintxasunera. Orduan urtin behin guk, beti batzen gatxu herri guzti, implikazioei gehiago harakar. Pensionistape, nitzako greba orokorra ze ikusi dauke. Azken finin eura peraz eskatzen, pensioi duin batzuk, 1.080 euroko gitxiengo pensioi, eta gutxiengo pensioik eta prestazioik aldatzeko, nik pentsatzen dute. Eta, 8 urte da duoz, Alamedan batzen astero, eta azken finin, borrokin bidez lortzen dizen gauzak. Da hortartina, hor da betiko moduen galtzaik handixenak emakumik, eta zaugarri xenak gebuaz, emakumigaz, eta horrei behikutu etxen da, asteleneroko ekintzetan, eta greba egunin, ian 17 be bardin. Emakumin zaugarri txasune, ezautuen berde, borrokatuen berde, eta gutxitxuen berde. Lortzen junbigaz, bardin txasune.
tonto. Zegu geu egin esperientzi ziurtik atxik, baina, bueno, zeu esan ze gure sokia itenen bizuen jenti. Ordu nitzako oso importanti de zuekin lana etxi eta zuekin eoti eta zezuetak azue beste idea batzuk guk igual ez dakauenak, o bizka desfasata gazenuk ez da edadiatxik, baita nitzako oso interesanti de zuekin egoti, holako gauza bat etxeko, aportate zuen gauza guztiak atxik. Bai. Ordu ni pentsatzen dut honekin gauza guztiok atxik, martxun 17an, dano greba eta dano kalea jume gazela. Zahar da gazte, danok.